Bueno, bamen daku eguenatan okingu, eguena esango da geure ongizati edo osasune zainduteko egune, egundanatan, bai, eguena espezialki. Da geugaz okingu eguenatan, leire. Leire da, geure gonbidatie, gonbidatie ez da itxasate madame, bueno, geu intxagu invitazinue, bera naiz eta lanin egon kasin josku. Da geugaz daku Leire Pikero Idoate. Bera da nutriozionistie, klinika oso famatu baten itzen daulan, bai, ez du esango zein, ez daupagaten publizitaterik. Da, astero egongo da geugaz, eguenatan, 11 txerdizetatik, aurrera, igual 12 arte, 20 minututxu edo ordu erdi, berak tartidako narte. Haupa, kaixo Leire, zelan zabiltz? Kaixo gutxi, oso ondo, eta zu? Eskerrik asko itxukiko invitazio edo deialdizera etortik gaitxik. Bale, eskerrik asko zuei aukera emateagatik ere bai. Bai, guk ganera hori, gerota hobia gudu jan, geure likadurie ondokin, gorputxe eta garrantzitsu dalez, eskerrik asko zeure tarte hone gaitxik. Ia, gaur, segaz gatoz? Segaz hasiko gara geure lehengoko nutrizio programatxu hau, pildorie. Bale, gaur aldizkako baragualdiari buruz egingo dugu berba. Ayuno intermitente deitzen dena. Osea, ondo ikasteko zaten, lehenengoko hauzie dinozuna da, ez du lasan bihar, no? Hori da, oso garrantzitsua da, ere bai ez jaten ikasten. Bale, zer dako zuzateko horreri buruz? Aldizkako baragualdiak, hitz egin dezakegu nik dakartzan onurei buruz, edo... Orduen, zer dako izateko, edo gaur ingu baragualdizeri buruz berba, adibidez, zer da baragualdize, zer da, zelan, zer nahi altxagu emon, imaginete dodala, ez jati, no? Segiz ebalzu konta. Zer da aldizko baragualdia edo baragualdi intermitentie? Aldizkako baragualdia... Bai? Jangabeko orduei deitzen diogu, adibidez, afariaren eta hurrengo eguneko gorosariaren arteko tarte horri deitzen diogu aldizkako baragualdia. Normalean guk ez dugu egiten ez, igual Europako beste herrialde batzuk ohituta daude goiz afaltzen eta agian beranduago gozaltzen, gu ordea ohituak gaude berandu afaltzen eta nahiko goiz gozaltzen. Eta ez ditugu igual minimo horiek errespetatzen ez, 12 ordu jangabe egotea minimo. Claro. Ideala da, ez, gorputzaren desintoxikazio eta erreparatze prozesu horiek errespetatzeko. Baina, bada jendea gero eta probago ez dakit nola esan, 14, 16, inkluso 18 orduzko baragualdiak egiten dituena. Bai, oso ikueda juti oporretan hortik, adibidez, ez da hitz. Frantxin, Inglaterran edo hortik bai, zuez afaiz ezaten gaueko beratzi txerdizetan eta restaurantie txapata dau, ja. Osea, de repente 6 txerdizetan edo zazpitan emon daue afaizek eta ja itxitxe dau. Bai, hori da. Claro. Da ze onuredako esan zu moduen desintoxikatie eta prozesu hori, gorputzen prozesu hori apurtxu bete errespetatu, reinizio batelez edo lan, edo zeu zer gizau da konbeni garri zau, beste aspektorik edo dau, beste zaugarririk baragualdiz 12 ordu, 14, 15, 16 ordu itxien onurak zeintzuk izango zan dizen?
Bale, agian honi buruz beste programaten hitz egin dezakegu ere bai. Zabalau, no? Bai, erloju biologikoari buruz eta biorritmoei buruz. Zeren organo bakoitzak badauka bere ordu espezifikoa erreparatzeko, ez? Gau ez izaten da hau. Osea, ideala da egunez jatea. Berez gure gorputza prest dago gauez ez jateko, ilun dagoenean. Osea, argiarekin jateko gaude prestatuta. Orduan, gauez gertatzen diren prozesu horiek, garbiketa prozesu horiek, hainbat organotan ematen dira, ez izan daiteke gibela, urdaian, esteetan, inkluso burmuinean ere bai. Desintoxikazio bat ematen da, eta horretarako errespetatu behar dira jangabeko ordu batzuk, ez? Importantea da, pues, desinflamazioarako, ez? Eta bizuz jaitsi nahi duen pertsonentzat ere bai. Eta, bueno, ere bai importantea da aiunua egitea bereziki menopausian edo andropausian, ez? Oso garrantzitsua da ziren ere bai ematen dira grasa prozesu ezberdinek edo lan gorputxien. Bai, aumentatzen da, ez? Grasa eta masa muskularra galtzen da adin horietan, eta orduan garrantzitsua izaten da aiun intermitentea baragualdia egitea. Bale. Ba, igual beste baten ingu zabala uberban eri buruz, bai, beste gauze botazuz ja kontuten okitzeko. Bai. Orduen, bueno, bitu, nik gaur ez dut faltuko. Ja, gauera heldut eman haien, da gau ez itzen dani, ba, ez dut faltuko. Ja, holan, probateko, bizarrez etorteko itxukire desintosik eta etorteko. Oso. Orduen, orduan zer esango zantzazun pertsona bateri, dako naho itxurie ja, amaiketatik, edo amaiketan asko zota, no? Ze alba dauen esan zu moduen, zazpire, sortxi, bederatzi, hortik aurrera, eta goizeko zazpiretara arte, ez dauena armozu zaten, ze altxagu esan pertsona horreri? Esaten duzu, gaueko amaiketan afaltzen duen, eta, bale. Ba, bueno, berandu afaltzea da hori, ez? Ja, gau ez ginateke gorputzari elikagaia sartzen, orduan ez da komenigarri. Bai, komenigarriena ez da, ez luzera metabolismoak sufritzen du, eta bada patologiaren bat sortzeko aukera, ez? Bueno, adina ikusi beharko ditzateke hor, baina, bueno, pues, diabetesa, azken batean, lehen aipatu dudan garbiketa prozesu hori izorretzen da, ez? Geldiarazten dugu janaria sartzean. Orduan, ere bai, nola esan, hainbeste orduz jaten egotea, ez? Gero karditzake digestio txarrak, reflujoa, bihotzerrea eta holako gauzak. Bai, hori dinosun dana zeunitzen da, ezte? Igual ez orain, gazti hauen nintzela, hogeta pikutik, hogeta marrera, hainbeste prozesu okin jotaz. Bai. Da ganea oso zentsu, bueno, nila nahu hartuten neurentzako dela konsulti, Bakizu, gero esangu ja konsulti guren bazuien leiregaz edo galdera pota esanguz, bai, nila nahu neure personifiketen, sartu nahi papelan. Orduen, klaro, zentsu nozu dako, goizez jan, da gauez, deskantza, itxeko garbiketa hori. Bai. Bale, orain adibidez, ingu 12 suposatuku, 12 orduko baragualdi bat injule, 12 ordu izan bari, gauez, eta ze esango zandan aproposena, 12 ordu horrek janbarik dauen pertsona batentzako, ze esango zandan armosorik onena, igual mamut bet edo jabali bet edo, porque, claro, oitxuri ez dako hien jentintzako. Bai, ongi litzateke hori. Ondo ez da, 12 ordu esango zandan, bederatzizetan, zazpire, sortxirek, baina bagu ez goizeko... Bederatzitan afalduz gero, goizeko bederatzitan gozaldu. Bederatzizetara. Bai, ongi litzateke, 12 orduko... Eta hori errespetata, imagineku orain, errespetadula hori baragualdize, goizeko bederatzizetan ze, esango zandan aproposena armozu zatie. Kafe y cigarro? Bueno, behitu, gauza da, infusioek urak eta kafe hutsak ez dutela aiunua edo baragualdia apurtzen, orduan, izan daiteke, pues,
zuk zazpitan behar baldin baduzu lanera sartzeko edo kafe bat, kafe huts bat hartzen baduzu, ez duzu aiunoa apurtzen, ez? Hori interesgarria da. Eta gero, aiunoak egiten duena, ikusi da, igual adin gehiagoko pertsonetan masa muskularra galdaitekenez, importantea da kalitatezko proteinak eta grasak sartzea lehenbiziko hori janaritik hasieratan. Bai, orduan nik gomendatuko nukeena izango litzateke arrautzak, oso elikagai importantea iruditzen zait, proteina eta grasaren kopuruaren gatik. Kalitatezko arrautzak, eta ongo litzateke gazta zati bat, edo nik behi esnekiak ez ditut bereziki gomendatzen, ez? Baina hauntzaren edo ardiaren jogurta gazta, ongo litzateke ere bai aiuno hori apurtzeko, aguakatea, talok olako gauzak izango litzateke aproposenak aiunoa apurtzeko. Vale, kalidadezko aurrek, zelan esan zu, arrautzak... Proteina eta grasak, bai. Urina ere bai ongo litzateke ondo. Mantekille. Bai. Vale. Oso ondo, ez da ipa, da orduan okurriten da, ez hori esan zunagaz, ze esango txagu pertsona bateri, adibidez, eta hau komendaten zu igual, azte osuen ez, 5 egun, 7, 6 egunero? Claro, eske gero ikusi beharko litzateke kasu bakoitza. Claro, pertsonin kasu bakotza. Bai, arrautza gomendatzeko orduan, ez dakite medikuari beti kasu egin behar dion pertsona batek, igual medikoak aholkatu dio ez iateko hainbeste arrautz. Bai, zeuso gaitxik esango da. Bai, izan daiteke orduan kasu bakoitza ikusi behar da kolesterolaren asunto horrekin eta analiziak ikusi beharko lirateke, pisua, adina, sexua, egiten duen kirola, eske hainbeste gauza daude, beste programa baterako ematen digu ia gai honek. Zuk analizuk ez zuitzen ganera. Ez, nik analiziak ez. Ikusi ditzaket, hori bai, eskatzen ditut, baina... Bai. Orduen galderi izango zandan, ze esango txagu pertsona bateri dinola, arrautsak kolesterola izeten daue dinola, edo arrautsak kantidade gizau edo gitxi hau jan bidela. Hau da, zein da zure iritzize, ez da itxe ondo ulertu ez da zu galderi da, arrautsak edo kolesterola izeten dauien dinonak, ze esango zantxaguntxo, arrautsak kolesterola izeten daue, eta arrautsak egunero zatie, igual kolesterola izen gozt. Bale, hori esan dizu gana gutxi gora, bera, ni ez nahi sartuko olako balorazioetan, ze hori medikuak esango dio, eta ez nahi zinor igual ez esateko ez, berari hori esan badiote, ni adibidez, nik hartzen dudan gozaria, perfectamente izan daiteke egunero arrautz bi, eta ez da erasorik. Ez dakozun arazorik, no? Kolesterola, gaze, lo que sea. Ez, baina, klaro, ikusi barko litzateke hori den analiziak eta kasu bako eta pertsonala. Vale. Dena den, nahi baduzu urrengo programan hitz egin dezakegu honi buruz, Vale, bai, bitu, oso interesgarri zolan baguz uniten asterik astera gauzetxuek. Bai, adibidez, nik espadakoten kolesterolik eta dana badak analitikek eta ondo badakote zen, arrotxa bi zati zeuki esaten zu modun goizien, izen ingoz kolesterola ide, hori bebai kasune arabera, ez da? Pertsonaren arabera? Bueno, eske kolesterolarekin horregatik esan dizut, bada zerbait, grasan altua den dieta bat egiten dugunean, interesgarria da karbohidratoetan bajua izatea dieta hori. Orduan, zuk adibidez, arrautz bi gozaltzen badituzu egunero, 20 barra batekin, bai, kolesterola igoko zaizu. Ez que arrotxak 20 barik triste, no? Bueno, gero bakoitzak ikus dezakiz untatzen duen hori arrautzean, Claro. Gazta zati bat edo ere bai sartu dezakezu. Bai, hori gozo dago, gaztaile arrotxatan dana da sartun. Bai, niretzat gozo dago bai. Vale. Oso ondo, hemen okingu leire geure itxukiko nutrizionistie jabadaku fitxeta, geugaz ongo da eguenan, edo aldauen egunetan, leire pikero idodate, bera da nutrizionistie, nutrizionistie,
Eta geu esokingu egunetan tarde baten. Esan bitxutie, non horbadakon galderarik berari botateko, geu bota geure WhatsAppera, geu pasako txagu, eta beraka eta torren hastin be, aldauz kontesta hori, zeuen galderara, kusuen espazuen gure paga nutrizio este bat, eta kusui txukire bota galdera batzuk, aleire galbadazkun kontesta galdera orokorrien, zeuen galderari. Vale, berak... Gero beragaz gure basoen kontakta be bai, ez da itxegu, zuielakon beragaz itxordu bet edo zer dan, beran web orrialdi dako, ez da leire? Bai. Hore, ondo esaten moten, nutrilei.com, originala izena, Bai. Nutrilei, Nutrilei dana junto, nutrilei.latinagaz.com, eta, gure basoen berari behi datxi, Nutrilei dietista, dana junto, nutrileidietista@gmail.com. Hori da. Vale. Komenta aztasun lehen, mikrofonotik kanpo zauzela preparaten bebai, telefono zenbaki bet itxordu kartuteko. Bai. Eta aizta bat bebai zabiz preparaten, ez da? Bai, hori da, orain lanean ari gara horrekin. Claro, ez dako zu zeure lana, eta aparte, zeure konsultetxu eguzu aurrera eruen. Claro. Que kurrela. Vale, eskerrik asko, zure mandatik zeu zer gizau, edo... Ez? Ondo? Bai, oso ondo. Arrotxak eta kolesterola eta aurre gauzetxuek. Oso ondo, venga, akabateko imingu tematxu bet, eta segiku geure programigaz. Camarero, señor, camarero, Señor, ¿qué hay para hoy? Señor, un buen menú. Solomillo asado, patatas fritas, sesos huecos, hígados, liebres, chateaubriand. Solomillo asado con patatas fritas, sesos huecos, hígado, liebre, chateaubriand. Sopa de albondiguillas, caldo de tortuga, sopa húngara, consomé de almejas, gran cocido parisien, huevos al gratén. Sopa de albondiguillas, caldo de tortuga, sopa húngara, consomé de almejas, gran cocido parisien, huevos al gratén. Tenemos pollo asau, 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 con ensalada, buen menú, buen menú, buen menú, señor. Tenemos pollo asau, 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 con ensalada, buen menú, buen menú, buen menú, señor. Frescos calamares, rollo, pescadillas, peritas, Salmonetes, barbos, bacalao a la vizcaína, besugo, almejas, truchas, sábalo, langosta, a la americana. Y faisán relleno, pavo, asau, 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 con ensalada, buen menú, buen menú, señor. Tenemos pavo, asau, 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 con ensalada, buen menú, buen menú, señor. Frito de espinacas, berenjenas fritas, habichuelas, frijoles y tortilla al ron. Frito de espinacas, berenjenas fritas, habichuelas, frijoles y tortilla al ron. Crema, tocino de cielo, Mazapán, natilla, hojal de francispan, flan de avellanas, frutas, queso, roquefort. y también gruyère. Y después, buen helado, y café, buen provecho le haga usted. Well.